Unestarte bat, hemen Gladys omentzen ez da nahikoa izango nire aportazio xume hau. Mila esker Gladys. Izan ziteken baino beti bezala lainoa zabalido itxaso gainean dripa zuri ego grisek zurrumbioa gorpuzkinak jaten dituzten artean esaidazu gezurretan aina izela. Esa idazu, umea banintzen modua, itxo, zaudela xai ederrian, itxo, zaudela xai ederrian, amets gaiztuaren izua baita. Galduriko hiru edo lau, baino zale barnea erakusten estriptiz lotxea gabe giro zamatxu berunezko aizea biro kaitolarriek betetzen autestulaz esai dazu gezurretan aina izela esai dazu umea banintzen modua iso zaudela xai ederrian iso zaudela xai ederrian amets gaiztuaren izua baita. Bueltakan asian zirimolan oiu bat entzuten da eta gero beste bat airea hienaz betetzen ari da eta nik uste nun ametxutxa zela esai dazu ezurretan aina izela esai dazu umea banintzen moduan iso zaudela xai ederrian iso zaudela xai ederrian amets gaiztuaren izua baita. Gracias.